Hori ikusten da aztarna, hori izan zen, hemen egon zen nautik eskola. Hoi komusatzen haitu gea. Hor bat zegoen eraikin zan bat. Pasatu da naia zuen gana. Gure gimnasia hor goian dago. Bai, dantza izteko dudan. Irakasle eta, venga, etorri ez, venga, egingo errezak direnak, Bai, hauek dira gure... Ander eta nor da Neli eta nor da Xiomara. Xiomara eta Neli. Oso ondo. Bueno, aurrera. Bai, aurrera. Doña. Oso gaizki gabezik atetzen, orduan, nola guztiak okupatuta dago. Eta hau da gelditzen dena bakarra eraikinetik. Bueno, orduan, ez dakit. Bai. Bigarren mailakoak gaur bukatzen duzu, saio bat arinago. Baina Xiomarak hiruretan, lehenengo mailakoa. Ikasleak ekarri ditugu esperientzia ezberdinak, ez? Hauek biak dira bigarren mailakoak eta lehenengo mailakoak. Eta Veracruzen museoa eta... Jo, lusatu... Klase batzutik pasatu behar duzuela edo ikasatu nahi duzuela edo... Hoi zuek... Podemos mirar, a ver cómo están. Ez dugu ezer galdetuko, Lasai. Bueno, falta zait bat, laguntza izan zuen. Ebakuntza, bai. Eta garazi baita bai. Marrazketa teknikoa. Ingelesez. Bai? Ingelesez. Bai, ingelesez. Eta hori izan Bera gaur Bilbon dago. Bego, sartuko gara, bale? Egunon. Bai. Denok ondo zaudete? Bai. Inok izan duzuek, korok edo. Ondo? Bai. Horren ensaio, igual, dantzaldi bat, agurra, eskaini edo... Onaino sartzen ziren, azken itxasontziak onaino justu iristen ziren. Justu aldameneko etxe bizitza. ebetik, bai, badago bek. Sailburu orde eta institutoko zuzendari, ikasketa buru eta beste gainontzeko arduradunok eta ikasleon aldetik zareten ere ordezkariok, nola nahi ere Jaun Andreok egunon eta naiz eta urtarrila bere abian duan nire lehenengo ekitaldia da urtengo eta hemen Bizkaian urte berri on izan dezazuela guztiok. Eta eskerrik asko zuen gonbidapenagatik, Botika Zaharra Institutuko ateak zabaltzeagatik eta zuzeneko hartu eman honi aukera emateagatik. Garrantzi berezia dauka hezkuntza komunitatearen jarrera honek bizi dugun COVID une berezi honetan. Nire lehen hitzak esker ona adierazteko dira. Ikasturte zail eta ez ohiko honetan, hezkuntza profesionalen lanari esker,
ikasleek hain beharrezkoa duten zuzeneko heziketa jasotzen ari dira. Zailtasunak zailtasun, ikastetxeak egoerari aurre egiten ari dira, modu bikainean. Irailean, ikasturte hasieran, zalantzak izugarriak ziren. Pandemiak gure hezkuntza sisteman izan zezakeen eragina ezagutzea ezinezkoa zitzaigun. Ezjakintasun horren aurrean, antolaketa, prestakuntza eta lana lehen mailakoa izan da. Bistan da, hezkuntza komunitateak bere osotasunean lan izugarria egin duzuela. Maisu andereñoek, irakasleek, zuzendaritza taldeek, garbiketa edota sukaldeetako profesionalek, guraso eta familiek gure hezkuntza eredua babestea, indartzea eta sendotzea lortu duzue. Jaso ezazue beraz gure euskal gizartearen eskerrona, ez bakarrik erakundearena, baizik eta euskal gizartearen eskerrona. Egoera zail honen aurrean, auzolana zer den erakutsi duzue. Helburu bat partekatu genuen, eskolak, irakasguneak eta ikasgelak irekita mantentzea. Gertuko kudeaketaren aldeko eredua indartu genuen, zentroen autonomia bultzatuz. Honi esker, gure ikastetxeetako ateak zabalik mantendu dira eta horrek konfiantzaz bete ditu familiak. Bidearen herena bete dugu eta COVID-aren ikasturte hau bukatu arte konpromiso partekatua mantendu behar dugu. Badakigu pandemian gaudela, baina geuk jarraitzen dugu. Pandemian erakutsi da ikas prozesua funtsezkoa dela. Garaia ez da erreza, baina irailean gogoz hasi ginen. Hau da, botikazar, gaur, today, hoi, lehen, alean esaten dena. Egindakoan oinarrituz, aurrera egin behar dugu. Instituto hau eredu bat da etorkizuneko ikuspegi honetan. Instituto honek gure hezkuntza sistemaren zubia irudikatzen du. Oinarrizko hezkuntzatik heltzen dira hona ikasleak eta hemendik lanbide heziketara edota gaur entzun egin dugun bezala 90%an unibertsitatera egingo dute salto. Ikasle guzti hauei eta beraien familiei gure ahalegin guztia zor eta eskaini behar diegu. Hori da lehentasunezko zerbitzu publikoaren sakoneko esanahia. Ondo dakigu datozen hilabeteak ere zailak izango direla, baina ziur naiz ikastetxeak leku seguruak izaten jarraituko dutela, orain arte bezala. Eta hori, hezkuntza arduradunen, profesionalen, ikasleen eta gurasoen lanari esker izango da. Gracias al esfuerzo colectivo y compartido, la educación presencial se está garantizando. El aula es un lugar seguro gracias a las y los profesionales, equipos directivos, profesionales de limpieza y comedor, resto de profesionales, las familias, padres y madres, gracias a las y a los propios alumnos. En esta situación tan delicada y difícil, la educación presencial se ha demostrado vital, también para la vida social y familiar. Agradezco la labor de toda la comunidad educativa. Compartimos el mismo objetivo: culminar el curso garantizando la educación presencial. Esta semana hemos podido dar un nuevo paso adelante con la autorización del entrenamiento en el deporte escolar. Debemos demostrar capacidad de organizar esta actividad preservando el bien superior, la educación presencial y la salud pública. Debemos facilitar la práctica deportiva de las y los alumnos, limitando la movilidad y el encuentro, asumiendo que en este momento toda precaución sigue siendo necesaria. Al servicio de este objetivo debemos mantener el mismo empeño y perseverancia, la misma comunicación y trabajo en común con los centros, la colaboración con Osakidetza y la pedagogía de la cultura de la prevención en el aula
en la práctica del deporte y en la vida en comunidad. Además, debemos seguir mirando al futuro, construyendo una educación mejor cada día. Son muchas las lecciones aprendidas de la COVID, la y el alumno en el centro, autonomía de los centros, educación digital, participación de las familias, evaluación para la mejora, formación continua. La COVID nos ha unido y debemos mantener esta unidad para garantizar la educación presencial y seguir mejorando la calidad de nuestro modelo educativo. Esta es una prioridad de la sociedad y es una prioridad de todo el Gobierno. Acabar este curso presencial es un objetivo fundamental al servicio de la educación, de la vida familiar y social, también al servicio de la esperanza e ilusión con que queremos superar esta crisis de la COVID e iniciar un nuevo tiempo. En la presentación del Botikazar Gaur Today, hoy, de otoño 2020, se dice: sabemos que estamos en pandemia, pero nosotros seguimos. La pandemia ha demostrado que el proceso de enseñanza-aprendizaje es fundamental. No es una época fácil, pero en septiembre empezamos con ganas. Y ahora, en base a la experiencia adquirida, hemos de continuar. Krisialdi honek hezkuntzaren garrantzia eta lehentasuna indartu egin du. Etorkizuneko ikuspegian gauza gutxi dago hezkuntza baino garrantzitsuagoa denik. Hezkuntza gure oraina da eta baita ere gure etorkizuna. Eskerrik asko beraz, berriro maisuei, andereñoei, zuzendaritza talde eta profesionalei, guztiei, eskerrik asko baita ikaslei, baita gurasoei eta euskal hezkuntza komunitate osoari. Ekin gogoz eta mantendu dezagun hezkuntzaren aldeko auzolanaren eredua. Egun ona izan dezazula. Eskerrik asko.